Ezagutzen aldituzu Euskal Uhartea. Tori hoiei buruzko 8 datu. Euskal Herrian 21 uharte ditugu. 7 Bizkaian eta Gipuzkoan, 4 Lapurdin eta 2 Araban. Itxaron, hor 20 uharte ditugu, ezta? 21garrena Konpantzia uhartea da. Lapurdin konferentziaren uhartea eta Gipuzkoan Faisaien uhartea. Urte erdiz uharteen daierra eta beste erdiz irundarra. Gorlizko Bilao uharteak ur azpitik datorren piztia baten itxura du eta horregatik jarri zioten Herensuge ezizena. Donostiako Urgulmendia garai batean uhartea zen, baina Urumea ibaiak ekarritako sedimentuek lur lehorrera lotu zuten. Zuhatza eta Orenin dira Arabako uharte bakarrak. 1950ko hamarkadan sortu ziren Uribarri Ganboako urtegia eraiki zutenean. Amoitz uhartea Hondarribian dago, Iger lurmuturrean, baina izen bereko beste uharte bat ere badago munduaren beste aldean, Kanadan, Ternuako kostaldean. Izaro uhartea Bermeo eta Mundaka parean dago. Bermeoren lurrak dira, eta kondairak dio estropada batean erabaki zutela uhartean orena zen. Bustitzeko gogorik ez baduzu, Lehorreko uharteak ere baditugu. Uharte hiri eta uharte garazi Nafarroa beherean, eta uharte eta uharterakil Nafarroa garaian. Gainera, 4 uharte hauek lotzen dituen 6 etapatako ibilbide bat ere badaukagu.